Kolore pixka bat bada dagoeneko Aiotz plazan, eta Andramari Zuriarenean ohiko aratonata. Kieto eta lasai, Zeledonio Altzola baino ez dago Gasteizen, eta hori ere brontzezko bertsioan. Hezur Aragizkoak aitortu du eta tximeletak sabelean sumatzen hasi dela. Aterki hartu eta jendean abasa oinez zeharkatzeko gogoz dago Gorka Ortiz de Urbina. Gasteiztarrei zerbait esango ote dien ez du erabakiko azken unera arte. Ez dakit ezer esango dudan oraindik. Pentsatuta daukat, baina ez dakit esango dudan ala ez. Esango arratsaldeko 6 eta 4 edo pentsatuko dut nola dagoen, nola heldu naizen nora eta bueno, agian izango den ala agian ez dakit. Horiek pentsatzen nau. Ortiz de Urbinak martxoak 3 plataformako Andoni Txaskorekin topo egin du gaur goizean Radio Vitoriako egoitzan. Izan ere, Suziria martxoak 3 elkarteko botako dute EH Bilduko udaltaldeak emandako aukera baliatuz. Andoni Txaskok dio unkituta eta pozarren daudela, eta aitortzak indarra ematen diela justizia lortzeko borrokan jarraitzeko. Sí, va a ser una satisfacción. Soinean eramango duten elastikoa ere erakutsi digu. Tradizioz, txampaina eta puruak dastatzeko eguna da gaurkoa. Alabaina, jaien hasieran inok minik arrestezan, udaletik eskatu dute zoru gogorreko oinetakoa janzteko eta beirazko botilarik ez eramateko. Gasteizko zita hemen da, eta gonbita Zeledonek berak egin du. Etortzeko, disfrutatzeko eta ondo pasatzeko hemen Gasteizen, ez? Hemendik gonbidapena denei, disfrutatzeko.